Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna. Erruki jauna. Kristo erruki. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Oi jainko, munduarekiko duzun zure ardura santuaz, ez duzu inoiz salbamen asmoari dagokionean huts egiten. Kendu kalterako duguna, eta eman on egingo digun guztia. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Amen. San Pablo apostoluak Timoteori. Anaia maite, gogora ezazu Jesu Kristo jauna, Daviden odolekoa, hilen artetik piztua. Hau da nere evangelioa, horregatik nago nekeetan, gaizkile bat bezala giltzapean erortzeraino. Baina jaunaren hitza ez dago giltzapetua. Horregatik daramat nik guztia aukeratuen onerako. Kristok betiko aintzarekin ematen duen salbamena hoiek ere iritsi dezaten. Benetako hitza arekin hiltzen bagera, bizi ere arekin biziko gera. Nekeetan irauten badugu, errege ere izango gera arekin. Ukatzen badugu, arek ere ukatu egingo gaitu. Gu leialak ez bagera, beti leial izango daura. Ez baitezake bere burua uka. Gogora ezaizkiezu hoiek guztiak, jainkoaren izenean adieraziz, hitzen gainean eztabaidarik ez izateko. Ez baitira on ezertarako, entzuleen ondamendirako besterik. Leia zaitez jainkoaren aurrean zintzo agertzen, egiaren hitza zuzen erakutsiz, zertan lotsaturik ez duen langile bezala. Jaunak esana. Erantzun salmoa, erakusneri jauna zure bideak. Erakusneri jauna zure bideak. Erakusneri jauna zure bideak, adierazi zure bideskak. Erakusneri jauna zure bideak. Zu baizera nere jainko salbatzaile, zu zaitut egun osoan nere itxaropide. Erakusneri jauna nere bideak. Jauna zuekin, Jesu Kristoren Evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan hurbildu zen Jesusengana idazlari bat, eta honela galdetu zion. Zein da agindu guztietan lehenengoa, eta Jesusek erantzun. Hau da lehenengoa, entzun Israel jauna gure jangoikoa bakarra da. Maita ezazu jauna zure jangoikoa, bihotz bihotzez, gogo gogoz, zure adimen osoz eta zure indar guztiz. Bigarrena berriz, hau da, maita ezazu lagunurkoa zure burua bezala. Ez da hauek baino agindu handiagorik. Idazlariak erantzun zion, ederki maisu, egia diozu, bakarra dela jauna, eta ez dela besterik. Eta hura bihotz bihotzez, adimen osoz eta indar guztiz maitatzea, eta lagun urkoa nork bere burua bezala maitatzea, erre opari eta eskaintza guztiak baino hobea dela. Zuzen erantzun zuela ikustean, honela esan zion Jesusek, ez zaude urruti jangoikoaren arrainutik, eta handik aurrera, ez zen ausartzen inor, ari ezer galdetzen. Jaunak esana. Evangelioan gehienetan fariseoak edo idazlariak agertzen direlarik, gehienetan behintzat, halako modu ez oso garbian gerturatzen zaizkio Jesusi. Gehienetan azpikeriaz, maltzurkeriaz, nola bat ere kontraesanen baten harrapatu nahien, gerturatzen zaizkio galdezka Jesusi. Baina ez beti. Inongo errealidadetan sekulan ez daiteke generalizatu. Hau da, beti jende ezberdin egon daiteke, edozein
tokitakoak, edo zein klasetakoak, edo zein lanbideetakoak, pertsona bakoitza ezberdina bai gera. Eta gauza bera arki dezakegu evangelioan. Naiz eta fariseo gehienak agertzen diran fariseo gehienak behintzat Jesusen etxai amorratuak izan, denak ez ziren horrela, eta ohartzen gara zenbait bazeudela bere aldekoak eta bere lagunak ere bai. Eta gauza bera idazlariekin, gehienetan agertzen direnean idazlariak modu hortan agertzen zaizkio, halako azpikeria, zarrapatu nahi ez, baina gaurko evangelioan agertu zaigun idazlaria borondate honez gerturatu zen Jesusengana. Eta bazuen halako galdera sakon bat. Zein da agindurik nagusiena? Judutarrentzako oso galdera zaila zen. Hau da, haiek arau asko zituzten. Eta haientzako oso zaila zen ulertzea arau batzuk bestek baino garrantzi handiagokoak direla. Horregatik, haiek eukitzen zituzten ohiturak eta usadioak eta arauak danak kasik maila berean jarrita zituzten. Larun batari ematen zitzaion gehiegizko garrantzia, entzuten da askotan evangeliotan, edo bestelako eskuak garbitzeari eta holako gauzei Jesusek ez ditu kendu nahi ohitura horiek, baina bere neurrian jarri nahi ditu askotan. Horregatik zenbat italitan ulertarazi nahi die, bere entzulei larun bata baino importanteago dela pertsona, edo eskuak garbitzea baino importanteagoa dela bihotz onekoak izatea. Holako gauzak askotan agertzen zaizkigu evangelioan. Horregatik, idazlari honek egindako galdera, berak jakin minez egin zuen. Berak etzekielako zein izan ziteken agindurik nagusiena. Jesusek askotan erantzun esan genezake enigmatikoak ematen ditu parabolen bidez edo bestelako modu eta, baino gaurkoan galdera honi zuzenean erantzun nahi izan zion. Zein da legeko agindurik nagusiena, eta Jesusen erantzuna argi eta garbia da. Jangoikoa maita ezazu, bihotz-bihotzez, gauza guztien gainetik, gogo-gogoz, zure adimen osoz, eta bigarrena honen parekoa da. Lagun urkoa zure burua bezala maita ezazu. Horixe da Jesusek denok inongo zalantzari gabe jakitea nahi duena. Benetan, idazlari horrek entzun zuenean poz hartu zuen, eta halako erantzun polita eman zion Jesusi. Edarki maizu, egia diozu, bakarra dela jauna, ez da besterik eta maitasun osoz, maitatu behar degula, eta hori dena. Horregatik esan zion Jesusek, ez zaude urruti jangoikoaren erreinutik. Guk ere eskatzen diogu bere erantzun hori beti bere ganatu dezagula. Jangoikoaren ganako eta lagun urkoaren ganako maitasuna beti lehenengo tokian jarriz. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu, gaurko egun honetan bereziki, beren etxeetatik urruti dauden guztien alde. Kristauengan beti harrera ona arki dezaten eskadezaiogun jaunari. Amen eskatzen zaitugu jauna. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan bereziki, Jose Juan Larralde, Maria Josefa Alduntzin eta Andres Zestau. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten eskadezaiogun jaunari. Amen eskatzen zaitugu jauna. Entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna, zure errukian uste ondegula gatoz, gure doaiekin zure aldare santura. Egizu garbi egiten gaituen zure grazia lagun, ospatzen ari geran sakramentuak bihotz berri gaitzala Jesu Kristo gure jaunaren
bitartez. Amen. Jauna, zuekin, gora bihotza, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz santu, jangoiko al guztidun betireko horri. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Maitasunean elkarturik, haren heriotza ospatzen baidegu. Fede biziz, haren piztuera itortzen, eta itxaropen sendoz, haren aintzazko etorrera itxaroten. Horregatik, santu eta ingiru guztiekin, goresten zaitugu, beti eta beti abesten dizugula. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu da santu ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala ogi hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik. Hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ongia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean, zure serbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango goan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere. Bereziki, Jose Juan Larralde, Maria Josefa Alduntzin eta Andres Zestau. Arritza zuzure begiaren alditan. Errukizak izkigu arren guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia Doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizadi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko guztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aiara zerretan zerana, santua izan beti zure izena, eta horreti zure erreinoa, egin beti zure naia zeroan bezala lurrean ere. Emain duzu gaur egunetako bidea, barkatu gure zorrak, gure bezorrean zatzen zion zero, eta ez zuten gara eraman, eta gara zuzatu etzetik. Atera gaitza
ezazu jauna gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezuarentzat, zure hausketa indarra orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoaren bezala emaiozu Elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emailuzue pakea ekarri. Jangoikoaren ditotxa. Zuketzen dezuko pekatua errukia jauna. Jangoikaren ditotxa, zuketzen dezuko pekatua errukia jauna. Jangoikaren ditotxa, zuketzen dezuko pekatua emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren ditotxa munduko pekatua kentzen duena zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna ez naiz gaur etxean sartzeko, baina izan eta sendatuko naiz. Oh
gaitzazu jauna zure espirituaz, zure semearen gorputz odolez janaritu gaituzunok, zu egitez eta benetan aitorturik, eta mingainez eta hitzez, ez mingainez eta hitzez bakarrik, zeruetako erreinuan sartzea lor dezagun, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, berika zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren ajean. Barkatu, bihar, Bautista Urkiolaren entierroa bihar izango da txaldeko 6-etan. Bihar izango da. Jak